kontatzen hasi aurretik, esango izut, nire esperientzia zein izan den euskararekin. Ni erdalduna naiz, eta magisteritza ikasten hasi nintzenean, apuntatu nintzen euskaltegian. Magisteritza bukatuta gero, jarraitu nuen ikasten, eta gero ja engantzatu nintzen klaseak ematera. Petea naiz, eta Eibarko Arrateko Andramari eskolan egiten dut lan jornada murriztuarekin, erdiarekin. Eta nire lan ordutegietatik kanpo gurasoei klaseak ematen dizkiet. Kontatuko izuen nola hasi zen euskarazko klaseen jardurera hau edo. Kurtso hasieran ama bat etorri zen zuzendaritzara, esanez, gustatuko litzaiokeela euskara ikastea, baina diru aldetik ez zuen erraz ikusten, eta horretaz gain bere umetaz arduratzen zenez, eskolatik kanpoko ordutegietan zaila zeukan joateko euskarazko klasetara. Hori izan zen hasiera. Gai hori eraman zen klaustro batera, eta hasi ginen hitz egiten zerbitzu hori eskaintzearen aukeraz. Ni aurretik ibilia nintzen zenbait etorkini euskara irakasten pizkatxo bat, eta niri gustatzen zait asko lan hori. Orduan, aukera proposa ikusi nuen neure burua eskaintzeko. Orduan, esan nuen, kontuan hartuta nik ostegunetan ateratzen naizela goizeko 10:00etan eta libre geratzen naizela, prest nengoke kurtso honetan zehar klaseak emateko. Eta hori ja abia puntu bezala jarri genuen, eta gurasoei zirkular bat bidali genien jakiteko eaz ateratzen zen talde bat interesa duena euskara ikasteko. Ateratzen 15 gurasotako talde bat, eta hasi ginen horretan. Hau izan da nire bizipena edo eskolakoa, eta hau da gurasoen zergatia. Zergatik nahi duten euskara ikasi. Orain dela hilabete pare bat, eta kitxo idazkaritzatik aldizkaritzatik etorri ziren eta hortik hartutako esaldi batzuk jarri ditugu. Gudak esaten du, adibidez, eskola eta etxearen artean jarraipen bat egotea ezinbestekoa dela. Bere seme zaharrenak ez zuen ulertzen zergatik hitz egiten zen euskara eskolan eta beste hizkuntza bat etxean. Eta horrek asko pentsarazi zion. Euskara oso garrantzitsua da eta denok elkarrekin lan egitea nahi du. Ibonek dauka alaba txiki bat eta urte batzuk barru laguntza eskatzen dionerako prest egotea nahi du. Eta Rosaren hitzetan, alaba txikiari laguntzea gustatzen zait, eta horrek asko estimatzen dute guk egiten dugun ahalegina. Harreman berezi bat sortzen da. Gure asmoa ez da ateratzea, guk nahi duguna defendatzea da, ipuin bat ulertu, telebista umearekin ikusi, eta dena ulertu, etxeko lan eta lagundu, eta bar. Bakoitzak dauka bere historia, bakoitzak baditu bere arrazoiak, baina guztiak daukate zerbait amankomunean, motivazioa. Eta hori da, abia puntua, prestatzeko klaseak. Klaseak hasi ziren abenduan hasi ziren, eta handik erostik aldaketak ikusi ditugu. Hauek dira beraien hitzetan. Gudak esaten du, etxean euskeraz lehenengo hitzak esaten hasi nintzenean, nire semeak zoriontsu ikusi nituen umeak segurago eta alaiago sentitzen dira. Carmenek
orain lotza galtzen ari naiz, indiak bezala hitz egiten dut, baina pila bat soltatu naiz, eta soltatu inda pila bat. Hasieran nire semeak ez zuen nahi nik euskaraz egitea, baina orain ikusten duenean ni ere eskolara natorrera eta gainera etxeko lanak ere izaten ditudala, barre egiten du eta bere jarrera guztiz aldatu inda. Eta azkenik, Rosak egiten duela lan taberna batean, eta gero eta gehiago erabiltzen dula euskera. Eta zain izaten du gustora dago bera, taldean eta fruituak ikusten ari direla. Eta hau da, abenduan hasi zen ama baten idatzi bat. Hasi zen zerotik, eta zen gu ikusteko jolin aprobetxatzen ari dira benetan aukera hau. Eta hemen daukagu idazlan hori egin duna, azaltzen zergatik nahi zuen euskara ikasi. Eta ikusteko zen maila hartu duen, hau da berak prestatutako testu bat. Nik da naiz, batekoa naiz eta biarratekoan Tamari ikasleen ama. Nire semei 5 urte eta 2 urte dituzte. Etxean gazteleraz hitz egiten dugu semeekin, baina denboraren poderioz nire ahorrak ziurtasun faltarekin ikusi ditut. Etxeko eta eskolako kontekstu desberdinen artean galduta. Beraz, euskara ikastea pentsatu nuen. Euskaltegien prezioa altua da, hezkuntzaren eskola ofizialetan ordutegian ez da batera garria, ondoren nire kezka eskolako administrazioari transmititu nuen. Abenduan esaten zuen kaixo. Bueno, hasiko naiz esaten gutxi gora bera klaseak nola moldatzen ditugun eta zer egiten dugun. Bi maila desberdin daude. Batzuk hasi dira zerotik. Eta beste batzuek zeukaten maila txopolit bat, baina nahi zuten ziurtatu beko urratza. Orduan, horri bili gara klaseak antolatzen guztiak eramateko zerbait berri etxera. Hau lortzeko erabili dugu ikasketa kooperatiboa eta honek suposatzen du batak besteari laguntzen diola eta talde lan asko egiten dela. Eguneroko elkarrizketak sortzen ditugu klasean, adibidez, zer esango zenioke umeari goizean eta horren inguruan elkarrizketatxoak sortzen ditugu. Edo kalean topatzen bazara lagun batekin, nola moldatu gaitezke. Etxerako lanak eskatzen dituzte, oso langileak dira, eta aprobetxatzen dute benetan denbora. Eta euskal kantak ere gustatzen zaizkie barkatu. Eta eramaten dut noiz hemen gitarra, eta hortik hiztegi ateratzen dugu eta ondo pasatzen dugu. Hori azkeneko puntua da ondo pasatzea. Niretzako oso garrantzitsua da, ez da joatea eta egotea eserita hor datuak hartzen ez. Da gehiago hitz egitea gero eguneroko bizitzan manejatzeko ondo. Azterketa bat ere egin dute beraiek eskatutakoa. Eta oso ondo, guztiek bikain. Markatu. Nahi baizue? Hartu genituen geletatik umeak eta elkarrekin giro polita sortu dugu guretzako oso importantea da, oso garrantzitsua da. Sortzea gurasoen eta umen arteko lotura polit hori.
Bai, eta hori nik zaintzen dut asko. Eta hori lortzeko ere, irakasleekin hitz egiten dut prestatzeko klaseak, adibidez, galdetzen diet, zer ari diren ikasten, eta baldin badaude ikasten gorputzeko atalak, ni saiatzen naiz era berean lantzen beraiekin. Orain ikusiko dugu elkarrizketatxo bat egindakoa, zenbait umeri hauek dira guraso hauen seme-alabak. Eta zuek kokatzeko pixka bat, hor daude emeak, badago pantalla finko bat, kamera bat, grabatzeko kamera bat, eta ondoan ama batzuk. Eta niretzako polita da, entzuteko nola saiatzen diren amak hitz egiten umeekin. Galdetzen diegu, ea pozik dauden, amekin etortzen direla eskolara, euskara ikastera. Kaixo itxaso? Kaixo. Zer modu zaude? Ondo. Ondo? Bai. Zer egiten du zure ama? Nire ama euskara ikasten du. Eta, zu gustora zaude? Bai. Zergatik? Nire amarekin euskara hitz egiteko. Gustatzen zaizu hitz egitea berarekin? Bai. Bai. Asko hitz egiten duzu? Batzuetan. Batzutan. Gero eta gehiagotan, Bai. ez? Eta zer gehiago egiten duzu amarekin euskara? Lanak egin. Mate, euskara, inglés. Eta nork laguntzen dio nori? Nik amari eta bera niri. Elkarri laguntzen dio Bai. zure. Gustatuko litzaizuke amak jarraitzea euskara ikasten? Bai. Oso, no? Eskerrik asko. Julen, zu gustatzen zaizu ama euskeraz ikastea? Bai. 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 Nor? Bai? Zu nola zaude, gaur? Ondo. Eta zure ama zer moduz dago? Ondo. Ondo? Mundago orain. Nire karo, Mundago. Daniel. Bai. Eta badakizu zer egunetan etortzen den hona? Ostegunetan. Eta zer egiten du? Badakizu? Abestiak. Abestiak. Bai. Abestiak gustatzen zaizkio amari, Gustatzen zaizu. Euskara. Bai. Eta amarekin hasi zara zerbait euskeraz? Hitzen bat? Batzuetan. Batzutan jasi zaret hitz egiten. Eskolan oporrak hatzen ditugunean, nork erakutsiko dio euskara amari? Enbanik. Basu, noski. Kaixo Raian, Kaixo. zu zer modu zaude? Ondo. Ondo. Eta zer egiten du zure ama? Hitz egiten euskera. Eta nola egiten du? Ondo. Ondo. Zuri gustatzen zaizu? Bai. Bai. Hau da beste kamera batekin ikusteko bestaldeak. Orduan, jarraituko duzu elkarrekin ikasten dira. Eta pospozik zaude? Bai. Bai. Abestiak abesten dizkizu? Bai. Zer abesti? Hiru, lau, bosei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi, hemezortzi, hemeretzi, hogei. Amari irakatzi diozu? Hori ikusten da erlazioa nola jertxe hori dunak esaten dion amari nola esan behar duen, bai, eta bueno, giroaz esatea oso ondo pasatzen degula, ni oso gustora nagola eta uste du gurasoak baita. Eta saiatzen gara horrela egotea, egunero edo ahalik eta denbora gehien. Bai, ondo pasatu nahi dugu eta horretan euskara ikasi. Bitxikeria bat kontatuko izuet, badago ama bat,
bere etxea postitz bete egin dula, eta horrelakoak baditu. Jaso jostailuak, recoge los juguetes. Garbitu hortzak. Hori motivazioa baita gogoak ikasteko. Eta hauek dira guraso batzuk, lagundu didatenak asko, aurkezpen hau prestatzen. Eskuinean dauden biak hasi dira otsailean 0-tik. Eta bi hauek egiten dizkiete galderak bestei. Eta egiten dutena da, beraiek prestatutakoa honen inguruan, bai, egiten dituzten galderak dira, zergatik nahi duzu euskara ikasi, zertan nabaritu duzu aldaketa euskara ikasten hasi zarenetik, nolakoak diran klaseak, eta datorren kurtsoari begira zer espero duzu. Kaixo Rosa, zergatik nahi duzu euskara ikasi? Kalean hobeto hitz egiteko eta nire alaba txikiarekin etxeko lanak egiten laguntzeko. Hemengoa naiz eta hemengoa sentitu nahi du. Kaixo Carmen, zertan nabaritu duzu aldaketa euskara? Ikasten hasi zarenetik? Orain loza galtzen ari naiz, eta lehen ikasitakoa gogoratzen ari naiz. Eta zu, Uda? Oso pozik nago. Euskara hobetu onerzten du. Nolakoak dira klaseak? Oso atsegina dira. Taldea ona da eta asko ikasten dugu. Ariketa asko egiten ditugu. Ahoz eta asko praktikatzen dugu. Datorren kortasuari begira zer gustatuko litzaizuke? Datorren kurtsoari begira, euskarazko klaseak jarraitzea nahi duz. Batez ere, kurtso honetan ikasi duguena ez ahazteko eta gauza berriak ikasteko. Jende animatzen dut etortzeko eta eskerrik asko Arratiko Andramari eta Elisabet. Oso talde implikatua da, bai, eta ari dira aprobetxatzen. Bueno, eta hau da kurtso honetan ibili garena, baina datorren kurtsoa geratzen zaigu pixka bat airean. Jarri dugu, esperientzia politoni jarraipena eman nahi genioke, baina ez dago gure esku. Aurtenik eman diot erantzuna, baina datorren kurtsoan naiz eta nahi izan, eskolak ezingo dio erantzuna eman. Beraz, denon artean zerbait egiterik daukagun, eta hor botatzen dugu pilota. Eta bukatzeko... Eskertu nahi diet guraso guzti hauei daukaten jarrera eta gogoa eta lagundu didatena ere, bai nik eskaintzen diet euskararekiko dakidan zerbait, baina beraiek ere asko ematen didate, nik beldur asko gainditzen ari naiz, adibidez hemen. Eta zuzendaritza taldeari baita eskertu nahi diet, eta eskolako irakaslei baita. Hor daudelako, ni babesten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Elisabet. Eskerrik asko.